nik uste dut gaur manifestazio honetako leloa, giza eskubidea, konponbidea eta bakea, oinarrizkoa dela eta euskal gizartearen energia osoak bat egiten duten leloa dela, ez? Orduan, hemen ez dagoena zergatik ez dagoen jakingo du, baina ni pentsatzen dut euskal herritarrek geroz eta barneratuago eta arazo propio bezala ere hartzen ari garela, gizarte osoaren arazoa delako hau, herri honek bere bilbidea egin dezan beste baldintza batzuetan, eta abiadura sartu izan ere ja orrialde batzuk pasatu eta estena toki berri bat egonkortu eta sendotzeko. Nik uste dut beharrezkoa dela, no? Aldatzea gaurko espetxe politikoa, bai, antzinako espetxe politikoa, eta gainera kalte handia ematen diei, bai, presoei eta zenideei, pakearen garaia bizitzen ari gara. Orduan horrela edo horregatik behar dugu espetxe politika berria, bai. Giza eskubideak gaitasuna eduki behar dutelako herritarrak biltzeko, herritarrak edozein izan da bere ideologia. Orduan beharra da, danok sentitzen dugu, azkenean herri bat sortu nahi baldin badugu, giza eskubideetan oinarritutako herri bat eraiki behar dugu. Hau eramateko. Etxean, etxean. Baina ondo, oso ondo. Jo. Gero mas para jak. Besoa! Etxera! Etxera! Besoa! Hemen ikusten dugu zenbat herritar etorri dira gaur eskaera argi batekin. Hemen presoen afera, presoen eskubideak errespetatuak izan behar dira. Eta hemen atzea, pankartaren atzean dugun errepresentazioan hitza, jendartearen ordezkarian hitza, baita ere milaka eta milaka lagun hemen atzean argiki, demokratikoki eta libreki ari dira eskaera batekin bat egiten. Euskal presoak Euskal Herrira etorri behar direla. Dispertsuarekin amaitu behar dugu.